Orduan zuek Jaion eta Unai zarete prototipo honen arduradunak, zuek izan duzue elementu hauek guztia kontuan hartu eta hau diseinatzearen ardura eta esperimentaziora bitarteko gidaritza aurrera eramatearena, eta Unai, zertaz ari gara prototipoaz, hezkuntzan ari garenean, zertarako balio du prototipo batek eta zertan dago momentu honetan prototipoa? Bueno, azkenien prototipo bata etapa ziklo edo maila baten sartzia eraldaketa integral eta sakon bat itxia, ezta? Eta hortarako oso importantia da guk lankidetzan, gure lankideen arteko kontraste eta laguntza, ezta? Bihar izan dugu. Bai, eta gehituko nauke hori, ez? Prototipoan azkenian guk amesten ditugun osagai danak sartu ditugu, ez? Eta oingoz, behintzat, transferidu ditugu batura, bai? Horren dugu diseinu bat, indogu garapen bat, indogu ekoizpen bat, implementazio bat, eta ontxe, toketan dana da, edo tokoko jakuna da, gainerako egitasmo pedagogikotara be ikustia zelan aterriz hau diogun hau. Ustot hori da, urrengo urtietan daukogun erronka potentienetako bat. Bai, eta horre gehitzuko nauke baitza, eraldaketa hau itxerako momentuan biharrezkoa dela gure estilo, gure oitxuren inguruko hausnarketa sakon bat itxia, ezta? Eta azkenian, hemen eraldaketa honetan behar ditugu, benetan sinisten dauen pertsonak, eraldaketa bultzatuko dauenak eta eraldaketak eskatzen dauen tempus eta estiluarekin, ezta? Bai, eta gabiz, behin da berriz diseinua hitz egiten, baina diseinua bezain importantia uste dela horren ebaluazioa itxia, ezta? Hasi gara haurreskuntzan eta batxilergoan indako horren ebaluazioaz, eta ez dakit, Amaia, igual, kontauzeik zehazki zer dan, eta batun olako zezerritxeko asmoa daukogun? Edozein hezkuntza berrikuntza prozesutan ikusten duguna da diseinua bezain garrantzitsua dela ebaluazioa. Orduan, hemen eredu pedagogiko berri bat proposatzen dugu, baina importante iruditzen zaigu gero hori ze mailatan lortzen ari garen ebaluatzea. Ebaluazio horrek baditu bi dimensio. Alde batetik dago prozesuaren ebaluazioa, eta hemen egingo genukena da diseinatu dugunaren eta implementatzen ari garenaren arteko kontrastea, ze neurritan gabiltzan praktikan jartzen benetan diseinatu duguna eta ze neurritan den koherentea, eta gero bestetik egongo litzake inpaktuen ebaluazioa. Eta kasu honetan, ebaluatuko duguna da, definitu dugun pertsona eredu hori ze mailatan gabiltzan lortzen. Momentu honetan, nolabait, tresna hauek nahiko berriak dira eta prozesu hauek nahiko berriak dira hezkuntza munduan, eta gabiltza lehen aurre-ebaluazio bat egin dugu aurre hezkuntzan eta batxilergoan kanpo adituekin egiten da inpaktuen ebaluazioa, eta hortik eraikita sortu ditugun tresnak etorkizunean erabiliko ditugu baturen ebaluazioa egiteko. Batu implementatu ostean, handik urte batzuetara inpaktuak bere denbora beharko du inpaktuetan eragiteko eta ostean, ezta?